Kaixoenei, hau demo bada, Full Court Heroes deitzen da, eta orain dago Steamen, vale? Uste bakarrik jolastu daitekela Exhibition Game dalako demo bat. Eta ber. Single player. Nagoitxiten joku bat. Eta futbol amerikarekoa. Eta joku hau gomendatzen du asko joku horren garatzaileak. Eta joku horren komunitatean baita ere asko ateratzen da. Vale, orduan, a ber. Ezakitzki kontrolak, osea, pixka bat fantasia baintxe bertan. Vale, ni naiz berdeak. Vamos. Vale, salto egitea dao. Vale. Pasatza, a ver. Ay, mierda, vale. Oh, uste nun. Posesio galduet ez detelako atera. Zen mierda. A ver, baina eski ez dit reakzionatzen, ez dakit. Ah, vale. Vale. Pues ezer. Orain mentzet badakit. Joder, eski ez dut ez daba sartzen. Se supone eragiten dula, simulazio moduan jolasten nago, eta se supone inguruan dauzkazun personajeek eragite dutela. Vale? Orduan, inguruan personaje badituzu, utxe egitea probableagoa da. Joder, eske ez dut blokeatzen ez da bat. Vale, bueno. Baina ez aitena normala iruditzen da, kasi beste zela iraino ateratzea. Osea, berez, egon bar du. Kasi beste zela iraino, ez beste zela iraino. Joder, atein ez. Egon bar du zerbait moderatua, ez? Oze. Vale. Vale. Vale, ojo. Ojo. Vale. Ez dut iraziko partida hau. Ez dut uste. Justamente, ez dut uste. Vale, bueno, uste nun kuarto bat bakarrik zela. Falta egin dut gainera. Vale, pues guai. Ba, botaet super larrituta tirori. Eta, pues, ez da horren beste larritu behar.
Vale? Joder. Vale. Oraindik asko falta zaite, hemen zerbait txukuna egiteko, baina demoa da, osake, bueno. Gero, dagonean, zen niri gustatzen zait, tipo, bueno, neri, jende guztiari, ez da zerbait berezia naizela. Frankizia modua eta guzti hori. Dala, basikamente, talde batekin hainbat denboraldi jolastea eta orduan pues todas talde hauetz. Ba, PC Fútbol estiloan, ¿vale? Ez exactamente PC Fútbol, baina holako zerbait. Bueno, PC Basket esan ezaken baino ez baino. Ez da horren beste jokalei superronak fitxatu eta guzti hori, baino. Eta hori. Ba, hori net jolastu. Dagonean hori net jolastu. Esateute Q2-rako. 2024ko Q2-rako. Osa, Q2 berez da udara. Berez da urteko 3. laurdena. Ekainetik irailera. Vale. Igual bizati dia, porque nik ikusituan markagailuak ez dian erez 40koak. Joder. Bueno, a ver, egia da ondo noala. Lehengo zati izan da katastrofikoa, beretziki, lehengo minutua edo, izan da horrible. Falta indet, vale. Ez hor posible zan falta ditea. Ez que ez dut guztiz kontrolatzen baloia lapurtzen nola. Eta baloia lapurtzen saiatzen, ba, falta egitea bastante gauza tipikoa. Joder, chaval, hor ez dut campo atrás de casualidad. Vale. Vale. Bueno. Jarraitzen du, Vale. Egia esan, a ver, orain bastante enchufatuago daude. Igual da bibrena baitere. Tipo, sartzen hasten zeanean eta guzti hori, como que morale igotzen zaie edo horrelako movidaren bat. Eta orduan hasten dia hobeto funtzionatzen eta guzti hori. Ba, igual, enkadenatzen baituzu, hainbat huts segidan. Pues... Hoy nahi izan da, Paseo y bastante klabea. Vale. Nah. Osea, du nahi zerbait polijaiden, baina ez dut lortu. Vale. Hor, es que azkarregi jun naiz igual mantxago jun barko nuke, baina nahi nun aprobetxatu abantalla. Hor urrutitik, bueno, nire estilorako urrutitik, irukoak ez ditut ez da, momentuz, ez ditut ez da planteatzen. A ber, egia da nahiko irabazi dauka la partida. Osea, saiatu nahi tekela, irukoak egiten. Baino...
Ez dakit irukoa izatea iritsian, baino saiatu naiz, eta bera. Ez da bereziki ondo atera. Beraztu, esan barrun, beraztu galdituetela partida agarretuzte. Ja ez dutuzte. Nik uste hasiera bastante katastrofiko itzen dela, baina gero rekuperatu dela. Vale? Eta orain dena egia sartzen, ez dakit, igual zerbait aldatu dut, ez dut uste. Orduan. Bastante konbentzitua nago moralaena izan dela. Moralaena, nire espresatzeko modu da. Deitu joztu, lo que sea. Baina, zerbait egon dela hor, erreztu duna sartza. Vale? Baita ere, probablemente ez nago jolasten munduko zeltasun handienean, Gauza koladia. Bueno, hau demo aprobatzeko partio bada, eta gero, komikoagoa izango dena da, daukat pentsatua jolastea Maximum Futbolera, eta Maximum Futbol da futbol amerikarreko joku bat. Nei futbol amerikarreko jokuak gustatzen zaizkit. Asko jolaste ditut. Asko esan nahi dut, bai denboran eta, azken aldian ez pila bat, baina jolastu ditut asko denboran eta baitare kantitatean. Esan nahi dut, joku ezberdinak. Joder, ez dut sartzen. Vale? Eta oain ateako dia ekainen hogeian aterako da College Bowl dela futbol universitarioko joku bat, Legend Bowl jokoa intzun garatzaileana, hain justo hau joku hau bere komunitatetik ezagutuet. Eta gero en Maximum Football baitare garatzaile ikusitela jolasten joko ontara, baino da realistagoa, vale? College Bowl izango da pixkat estilontakoa, grafikoki eta bestea da realistagoa. Ui? Eta hori izango da pixkat showa, porque nik izan dut asko jolastu dutela olako jokutara, baina asko jolastea gauza bat eta hona izatea beste gauza bat oso ezberdina. Egon nintzen ikusten atzo egintzun zuzenekoa College Bowlen garatzaileak hitzeiten Maximum Futboli buruz. Eta eman zion egurra. Pixkat, planteatzen zuna zen, Madden da joku famatuena, ez? Futbol amerikarrean. Eta planteatzen zuna zen, Maddeni aurre egitea absurda dela. Errealismoan. Absurda dela, porque es que kriston dirua daukate, esperientzia daukate,
Eta zu alin baza garatzaile indi bat, pues, ez da, edo ei esaten zuen, oso zaleala zerbait txukuna egitea. Ba, pixkat, FIFAri aurre egingo dion joku bat ateratza bezala, ez? Orain, azken egunetan egonda jolasteko UFL uste deitzen dela, futbol jokua, soccer, futbol europearra. Eta horri egurra eman diotelako impresiokat, eta hori berez diru euki beharko luketela. Bueno, bintzat izen handiekin erlazionatua zegoela. Bueno, hau izan da Full Court Heroes, jolastuko ditut demo gehiago, baino, eta joko probablemente jolastuko gero ateratzen denean, baino nori. Hau izan da Full Court Heroes, eta gustatzen zaizue, Steamen daukazu jolasteko, wishlisten sartuta guztiari, eta hurrengo dira arte.